Kaixo lagunok, gaurko honetan Cortes Challenge izeneko jolasa aurkeztu gura dotzuet. Cortes Challenge 8 urtetik aurrerako 2 eta 6 jokalaren artean jolasteko modukoa da. Jolasian hasi aurretik, kaja zabaldu, jolaserako edukidan atera eta jolaserako prestatuko gara. Hementxe dago Cortes Challenge jolaserako beharko ditugun elementu guztiak. Hasteko eta behin edukiko ditugu hainbat erronka eta erronka mota desberdinekin osatutako txartel sorta bat. Guzti honei danak ondo nahastu eta bera begira ipiniko ditugu maixen erdixen. Bestalde, baditugu erronka taktileko txartelak. Ehundura desberdina daukie txartel honek eta jolasian hasi aurretik beharko ditugunek ikutu eta memorizau, bai? Gero erakuntziko eta betu. Eta azkenik jolasian helburuakin lotutako garun pieza zatitxo txiki honek, bale? Cortes Challenge jolas honetan helburua izango da norbera izatea lehena garuna osatzeko 4 piezak lortzen, bai? 4 pieza horrek lortzen dituen lehenengoko jokalari hori izango da irabazlea. Eta pieza horreitako bakoitza lortzeko, erronketan oinarritutako galdera edo erronka horren emaitzak bota beharko ditugu. Eta hoen bai, nola jolasten da Cortes Challenge jolasera? Cortes Challenge jolasian hasi aurretik, inbarko duena da, erronka taktileko txartelak danak mai gainean ondo zabaldu eta jokalari danok hartuko dut arte bat hauek ikutuaz testura edo ehundura horrek memorizatzeko ba. Hau da zebra, hau da soka, bai, pixkat hori memorizatu beharko dugu. Eta behin, memorizatu ditugunean, honei danak hartu, ondo nahaztu eta buruz bere ipiniko ditugu jolasan alde baten. Hementxe. Cortes Challenge jolasian azkartasuna izango da gakua, bai? Ez dugu txandaka jolasten. Edozein jokalarik hasiko da eta inbarko dagoena da, jokalari horrek inbarko dagoena da, erronka txartelen multzotik goiko txartela hartu eta buelta emun. Eta edozein jokalarik txartela horren edo erronka horren emaitza baldin badaki, inbarko dagoena da, txartelan gainean eskua ipini, erronkan erantzuna bota eta konprobatu beharko dugu erantzun hori zuzena dan. Zuzena baldin bada, jokalari horrek erronka txartela irabaziko dugu. Eta hanka sartu baldin bada, ez da erreboterik. Txartela jolasetik erretiratzen da, eta ojo, ze hanka sartu dugu jokalari horrek, urrengoko erronkan edo urrengoko txartelien ezingo dugu parte hartu. Guazen ikusten, ze erronka mota da zen, eta baita jolasak bestelako ze arau txiki dauken. Memorizatzea. Untxia jirafa, otxoa, errinozerontea eta marrazoa. Balekoa baldin bada norberantzako. Laberintoa, esan barako dugu, non dauen irteera edo, kasu honetan gezia, nora iritsiko dan C. Piniko egun eskua eta C. Kolorea. Hitza, esanaia eta kolorea bat datozen berba topatu beharko dugu. Eta kasu honetan izango da, black. Lortutako erronka txartela, joango gara lan kokatzen gure aurrekaldean. Barriro. Itza... Etu, orange. Guazen ikusten zer gauza interesante pasadan hemen. Jokalari batek lortzen dagoenean erronka mota berdineko 2 txartel trukatuko dau garun zati bategatik, bai? Eta ojo, ze 4 erronka txartel baino gehiago ezin jeuki norbere aurrekaldean. Orduan, 4 erronka txartel dauko benien, eta ezin baldin bageinke trukatu, gu gure dugun erronka txartel bat jolasetik aparte itxiko dugu, hartzen jarraitu ahal izeteko. Betxumen dauko beste bat, frekuentzia, guazen ikusten. Esan beharko dugu zer dan gehien errapikatuta dagoena. Buru hausgarria. Ze piezak enkajauko da hau utzune horretan? Laberintoa ezagutu dugu. Atzamarrak, ordenak. Zer da berdina? Zer dan errepikatuta dagoena. Tankera horretako erronkak egongo di. Eta tokatze jakunia efektu espezial eta guzti. Zatatako, hementxe. Ikurrau, horrek esan gure dau, aurreko erronka txartela eskuratu dagoen jokalariak, erronka taktileko txartel bat hartu beharko dauela,
eta bakarrik ikututa asmatu beharko dagoela zer dan. Eta uste dela, sugia. Segurra da. Bueno, erronkatatila zuzenean asmatu eskero, barriro be eskuratuko geunke, garun zatitxo bat. Ba, hauxe da Cortez Challenge jolasa, askartasuna, argi biltzea, eta zer gehiago, burua harin mantenirutia, importantia izango da jolas honetan, ondo pasetako. Gaurko bideoa gustoko uki baldin badozue, sakatu atsegin dut botoiari. Eta aurrera etorriko dien mai jolasen azalpen bideoen berri eukigura baldin badozue, arpidetu gure YouTubeko kanalera edo segiadi gure sare sozialei.